Iñaki, zergatik Labrit? Bueno, Labrit beti izan da niretzako pelotalekurik kutxunena. Motiboak badira, ni 1952an jaiotakoa naiz, Labrit urte hortan 52an eraiki zuten. Kintoak zarete beraz. Kintoak era. Iruñan 7 urtez bizi izan nintzen, 1963ko kurso hasieratik 1969ko bukaerara, eta tarteka ekartzen dituzten, bai Labritera, zer esanik ez Euskal Jaizarrera, San Agustin kalean, eta gero ja irratia ogibiditzat hartu nuenean, zer esanik ez, motibo gehiago, urtean zehar jaialdi gehien hementxe ematen delako, eta partiurik interesgarri nebarten daudelako, eta gero nola ez, garkorako ere gestio batekin behar zegoen da, federazioak beti oso ondo hartu gehituztelako. Bai, izan ere, deitu nizunean, eta esan nizunean, bueno, non eginen du ze pilotalekutan, ez zenuen zalantzarik egin, berehala esan zenuen, Labriten zalantza izpira gabe. Gainera, azkenengo lan eguna justu San Ferminetako ustailaren 14an izan nuen, jendez gainezka zegoen pilotalekoa dena pintatuta eta gaur, gu bakarrik eta pelotaleko guztia guretzat, eta horma gutxik eta ikusteak beste oraindik eta ere gureago izango balitzen sensazio bat ematen dit. Hori da, erretiro hartu berri duzu, azken pilota partidua kontatu zenuna, hemen kontatu zenun, orain hemen sartuta, erraia mugitzen zaizkizu, zerbait mugitzen zaizu barrutik? Ez, bueno, berez, nire erretiro eguna izan zen abuztuaren 31, baina azkenengo lan eguna izan zen uztailaren 14. Eta sartu nahi zenean, ilusioarekin sartu nahiz, brutazio asko etorri zaizkit, ezagutu dudan jendea, ezagutu ditudan pelotariak, baina, bueno, ez da... Eta hemengo langileak ere etorri zaizkizu agurtzera, denak hori ere, bai. Denakin, bai, Aritzekin, Pilerekin, Jonekin, azkeneako urte askotako harremana izan da, eta eskertu baino ez hori guztiei. Azken partida, hemen kontatu zenuena, gogoan daukazu, lehendabizikoa ere bai? Lehendabizikoa, bueno, egia da, guretzat irratian gauzako asko aldatu direla. Orain ja izan da, larun batera igandero, urte guztian pelota partida dugu. Eta hasi ginenean, ematen ziren bakarrik txapleketakoak eta oso importantea zirenak. Ja finalerdiak, finalak beti, eta emandako lehenengo finala izango zen 1981an, orduan herri irratian nengoen, eta izango zen Julian Rategi eta Roberto Garziarinen artekoa. Baina gehiago gogoratzen eiz, hori gero paperetan ala ikusi dudalako, eta gainera bitxia izan da, etxean gordeta daukat, ordungo nire laburpena ez nekien naukanik ere. Baina ez bestela ez nahiz horreitzen ja partia nola izan zen edo zer, edo... Ni horrekin askotan harri zen eiz, jendeak esatu nahi, bai ni akoratzen eiz, eta nik esan niz nahiz akoratzen. Hainbeste partidu ikusi ditugu, hainbeste partidu eman ditugu eta... Uste nuen lehenagokoa izan entzela debuta, azken gerra karlistakoa kaso izan ere hor nunbait irakurri dut, txapas, ez izena, garai horietatik datorkizula? Bai, txapalangarratik. Ez dakit hor ikerketa bat egin behar dago, Juan Cruz, ez dakit txapalangarra berez txapelangorri edo karlista txapelgorria zera matelako, horti datorren gauza da Joaquín de Pablo Lodosan jaiotako gerrillero bat zela. Eta Jose de Esproncedaren garaikide izan zen eta Esproncederekin gerrillatan ibilitakoa. Gero, hau Lodosan jaio, plaza dauka, eskultura bat dauka Lodosako plazan, gero Luzeiden hiltzuten, eta hiltzutenean Espronceda gainera dauka Oda a la muerte de Joaquín de Pablo Txapalangarra. Eta literaturako klasetan hemen Iruñan geundela, ni bihurrik ere ematen ibiliko nintzen, neuk esango ez beste askotan bezala, eta irakasleak esan zian, kaiate Txapalangarra. Hori gelditu zen eskualean jokatzen nuen, eta arratsalean entrenamenduak neukan da ekipoko batek esan zian, pasa Txapalangarra. Ni ez nintzen hartzen goizean ze esan ziaten, eta bueno, Txapalangarra esatako luzeegia, txapakin gelditu nintzen, eta ez da zure hitzjarioaren ondorio ez izena asko jala uste bagenuen ere. Ez defenditu darra daukat Joaquín de Pablo Txapalangarrena. Gero zentronikon gainera egiten dute festa bat, eta bere panpina urtero zintzilikatzen dute, eta ez dakite zote duten erratzen. Dena dela, pilotaz aritu gara, hasieratik, baina debuta irratian okerezpa naiz, etzen nuen pilotarekin egin, baizik eta estropada batekin, eta alboan bazenuen, gerora sona handia, edo oso ezaguna bihurtuko zen, oso ezagun bihurtuko zen, norbait zenuen alboan, ez da? Arraunea izan zen, Mikel Albizurekin, Mikel Antzarekin, herri irratian joan ginen Getarira, Euskal Herriko Trinidila txapelketa ematera, eta hasi barritan ez dakizu zar egin behar den. Badakizu kontatu behar duzula, baina ez dakizu zar rekurso behar dituzu. Nik ere ez dekien asko, baina nik nezkan papel guztiak, Getariko historiak, Elkanorenak, Arrantzalenak neukan den, eta Mikel joan zen besterik gabe hartu zuen hitza, eta
bera ondo sartzen zen, eta aurrera Iñaki Ilortza eta Iñaki Ilortzatzen sartzen. Eta berero aurrera Iñaki Ilortza eta hola egin genituen, bastak eta 10 minutu, aurrera Iñaki Ilortza esanaz, ja sartu nintzenean, eta bukaeran, akordatzen naiz, Markoni ditzen genioen teknikoak esan zian, lehenengo gune izateko oso ondo, Eta gero Mikelek eta biok, bai gerratian eta Donostiko hondartzan eta bitxikeria modura Mikelekin orain gutxi gune izenetan, komentatzen genuen. Berrik izan zara, Mikel Albixurekin, Mikel Antzarekin. Bai, hondartzako oharrak gurea ziren. Berak eta nik egindakoak. Aur bat aurkitzen da galdua kabinetan, beren arduradunei eskatzen digu etor daitezela, bere bila lehen behilen. Ederki. Bueno, inor gutxi zekien, zeinek araudetakoa ziren, baina Mikel da nik egin. Pasadizo bat entzunea dizut inoiz, Getari aipatu duzu, eta estropadak, eta noizpaitere Getariko estropadaren batean edo ibili zineteneko txalupa bereziarekin, mantxo samarrarekin, okerrezpan naiz. Irratian historia asko dauzkogu, eta hori da onenetariko bat. Zen Getaritik Donostierako zeharkaldi bat, eta ordu bete pasatxoka, ordu bete eta minutu, 2 minutu, Orio, Hondarrabia eta Pasaia. Eta akoratzen nahiz zuzendariak esan zian Jose Maria Taraminek, egin behar dugu retransmisioa itzaudekin por todo lo alto. Vale. Eta joan ginen, antzean, alako eta besteekin dazun egin jendea gerturatu eta lortu nituen garai hartak historiko horik handienak, Jose Ángel Lujanbio, Altxerri, kontxan da estropada munduan artistak izandakoak, Altxerri torri zen bere semearekin, gure kontaketarako laguntzailea zen Estrobo, aditu handia, ura bere emaztearekin etorri zen, untzia lama bertzuena, teknikaria, gauza da, 8-10 lagun juntatu ginela, bi lagunentzako oso untzia derra zen, fuera borda bat, eta ailegatutakoan esan zigun, Altxerrik akoratzen izan zigun, untzi hortan jamar aldokuta eta treneruak 10 korapilotan dijoaz, 10 nudotan dijoaz. Eta honekin 4-5 nudo izango ditugu. Nik egin nuen irratia jarri, herri irratiak esaten zuen antzun da, haiek esaten zuten guztien nik kontatzen nuen. Zuzenien egingo baniz bezala, baina hau iritzi eskatzen nien da, honek, hauek etzauketen ni nuen pikardiarik, eta esaten zuen igual honek, bai, esaten nahi zera Orion gaudela eta hori zarautzen gaudeta. Besteak, esaten duzu igeldo parean gaudela eta hori nik Orion gaudeta. Aldi bereko itzulpena horreako zerbait ez. Ja ondarrabia ordu bete minutu 2 segundo eta bukaeran kriston bronka zuzendariak. Oso ondo egin duzu, baina bukaeran elkarrezketarik ez deztu egin da, behitu, kontatu nion egin dagoen. Ordu batean iritsi da trenerua, Donostira, gu ordu bitan iritsi gira eta arranplara, akualiora iritsi girenan ja inorretzegoen. Halako 11. Bueno, tira, arraunaz ari gara, baina zu irratira, okerrezpa naiz, futbolari batek bultzatu zintuen zeharka bada ere, atezain handi batek. Bueno, irratira baino gehiago kirol mundura. Zeharka, bai. Bai, ze ni ikasketa zapare jadorean ez, arkitektura teknikoa ginen bere garaian, eta 1980an, maiatzaren, ez dakit, 30ean eolako bat, Jose Ángel Iribar atezaina handiari omenaldi egin zioten Bilbon. Euskara zeukan gainera omenaldi horrek ardatz eta lelo bezala, eta berak esan zuen orduan bildutako dirua, egun baten kirola komunikabideetan euskara zerabiltzitezen nahi zuela izatea. Lortu zuen garai hartan 11.700.000 pesta. Ezin da hori orain euroetara pasa, baina bai balioekide bat. Diru horrekin, berdin zait Arrasaten, Azpeitin edo Iruñan erosi zitezken... Donostian akaso ez? Donostian ere bai, seguretan zintoketan bai. 3 etxe bizitza on. Eta orain ere, nik ematen diot proportzio berdinean, ez dakit 1.000.000 eurotara ailegatuko litzake, baina 800.000 euro bai. Eta orduan, iztegi egintzen ari ginela, batek esan zian Jacinto Setien gura ere iztegi egintzen da liburu gintzen euskeraz artista izan dakoa, eroski hitza berak asmatu zuen, da zizka-mizka hitzak berak asmatutakoa ziren, da horako gauza asko, eta bazek nik kiroletarako zaletasun handia nuela, eta Jacintok esan zian, futbol partidua euskeraz eman barroka. Eta nola magia pa euskeraz da. Bagenun magnetofoi xar bat, arekin joan nintzen atotxara, sarera erosita eta jende artetik, eman nuen partiduan neuretzat, eta astelanean aztertu egiten genuen. Magnetofoia etzen txikia izanen, garai haietan. Akoratzen ez filizar bat, kasetearek. Baina ingurukoa jabetuko ziren, eta... Bai, esan zuten zertan ari da, eta astelanean,
Eta Jacinto hortan nik eskartu nuke hori bezalako jendea egotea edozein tokitan, berdin komunikabideetan, enpresetan, behin etzizun esango gaizkia izinenik, beti oso ondo, segi aurrera, ondo goaz, animo, eta arek beti, honek, etzekoak gaztelaren beldurrik eta horrengoan hobeto, eta horrengoan hobeto, eta horrengoan hobeto. Orduan Jaurlaritzak eman zuen... Eta hortik Euskadi Irratira nola? Hori 81 batean. Eta orduan Jaurlaritzak diru laguntza bat eman zuen, ze euskeraz orduan komunikabideetan etzen ezarra egiten. Tarteka basarrek hitz egiten zuen da, programaren batetan euskeraz eta gazteleraz egiten zen. Eta enteratu zen otermioan, bazegoela bat, joaten zena atotxara futbol partidoak euskerazen batera. Deitu zidan, hitz egin genuen, eta zantzidan, daukazu kaseto egiteko bat ekartzea. Bai, eman nion kaseta, entzuten hasi zen, eta minutu erdi bat baino lehenako zantzidan, irretian egin aldezu lana. Bai ba. Fitxajea, santo subitu, ez da? Hala hasi nintzen, eta gero Euskadi Irratirako oposizioak atea ziren, orduan kazetari titulua zeukan eta aldi berean euskara ondo menderatzen zuen jenderik etzegoen, edo oso gutxi. Odile Kruzetari egin genion alako elkarrezketa bat eta esaten zuen, lehendabizikoa nahi genuen euskara zongi moldatzea. Eta hortik kazetariak Odile Kruzeta baino lehenagoz harin izitz egiten, zuzendaria zelarik. Eta orduan esan zen, gehiena zen euskal filologiako jendea. Edo bestela, nire kasuan bezala, beste karrera tekniko batekin eta 2 urteko esperientzia. Eta handik... Plaza eta ibilbide guzia. Eta meretziko abuztuaren 31 hor, aitzindari kirol kontakizunetan, euskaraz, Atletiken lehendabiziko partida euskaraz kontatu zena zurea, Osasunarena ere bai, baina Realarena ez? Ez, Realarena, ni baino lehenago Gorkarri Izabalak egin zuen orduan Josean Alkortarekin da Herri Irratiko taldearekin Gijondi Realak irabazi zuenean. Bere garaian Radio Nazionalak ere egin zuen Realak Europa jokatu zuen partidu baten imentzatzen joango inela Herri Irratitik, baina ez ginen joan. Eta Manu Oñatibiak eta Jose Mari Etxebestek eman zuten partidura, Gorkak partidu bat eman zuen, Oñatibiak eta Etxebestek beste bat eman zuten, baina gero hortik aurrera ni hasi nintzen, aurrena euskeraz eta gazteleraz ematen, euskeraz egiten zen minutu erdi eta gazteleraz 3 minutu, baina hor ere Juan Lekuena, Herri Irratiko zuzendaria jesuitak, hainbeste gustatu zitzaion ari ere eta Otar Minen antzera esan zian, oso ondo euskeraz, venga, Madridera partida ematea, jode, niretzako zen, Hawaiira jotea bezala. Historiko guziak, Satrustegi eta Zamora eta López Ufarte eta denak. Gainera, aste honetan Donostin pelikula bat aurkeztu dela eta aurkezpen hortan ez nituen aspaldien ikusten Miguel Ángel Perico Alonso, Luis Arconada, Bera Naia Gonzalo, Bixi Ogorriz, Miguel Fuentes, garai bateko asko etorri ziren eta... Bibote dun guziak edo, hainbat bibote dun, ezta? Bai. Ja, tripatxoarekin, lehen baino, batzuk, baten bat dago fina, ezta? Baten bat fina ikusi dugu. Hor, aitzindari, esan duzu ezta, Uzeiko talde horretan, lexikoa sortzen. Goazi ginenean, goazi ginenean, egia zen inok ez genekin nundik nora eraman mertzen ura. Eta Iribarrekin bere ordezkiarrez zirenak erabaki zuten Uzeiri ematea. Uzeik gero gurekin, Jacinto eta Gordailukoekin, guk egin genuen aurrena ustuketa bat, euskara zegoen gutxia, iztegietatik atera, iparraldeko aldizkaritatik, hemendik argiatik atera, eta euskaraz idazten zen guztia dena ustu genuen, eta hori bai, Uzeirena aipatu gautzi duen ezkero. Lexikoa sortu zenuten, baina gero nik esan nenuke, hor kanona, ez bakarrik lexikoari doakionez, baiz eta joskerei dagokienez, elipsiei dagokienez, zuk zeu sortu zenuen ibiliz, ezta, kontakizunetan. Bai, eta aberastasuna dago batez ere garai bateko esaldietan, eta nik ulertzen dut gaurko gazteak, ez dakit zu hor jarriko zaitudan gaztearen artean edo, baina batez ere 30 urtetik berakoak garai bateko testuak ere asko irakurri behar dituzte. Osea, ezin zera zu izan euskeraz lehengoa ahaztuta. Eta lehengoek sekulako frontoiaren kasua aipatuta. Esaten zen, frontoia leporaino bete, sabeleraino bete, goraino bete, barruraino bete, osea, bazenuekan sinonimia bat 20 hitzez erabiltzen zena, eta bakoitzak asko erabiltzen zuen.
eta ni beti izaten dut, eta gero joskerak eta horiek, eta garai batekoek oso ona ziren da eskola gutxirekin segurunik, bertxotan bezala, garkoak bai, baina lehengoak ahaztu gabe. Hor, aurre instalatuta daukate gazte horiek, ez da, 30 urtetik berakoek, eta hor inguruan dabiltzanek zuk. Zagik, Kepa Iribar bat entzute duzunean, edo gazteago bat aipatze aldera, Iñaki Berastegi bat entzute duzunean Euskadi Irratian kontakizunak egiten, zeure burua ikuste duzu, esan egote, zeu finkaturiko leksikoa, zeu sorturiko kanon hori... Eta gero gauza batzuk bereik asmatu dituzte. Batzuek bat nator, eta beste batzuk ginez, baina nila ez nizin hor esateko ondo edo ez, edo zuek ikusi nola... Gogoko duzun narratzaile bat? Trepa ingo izut argentinoak. Ez, nik euskalduna nahi nuen, behira, erretiratu den bate aipatuko dizut nik Legarda Ereño, zure erkide bat oso gogoko nuen, oso nazen. Besteren bat, aipatuko iazu edo ez? Ez dizut aipatuko. Pelotan berdin pasatzen zire, jendeak esagita, zure ustez pelotan irikon eta garaian garaikoa, horrez nahiz. Erretegiren garaian Julianen garaian bera, eta gero Joa Ignazioren garaian bera, eta Lajosen garaian bera, eta Ariño lehena edo Arriaran bigarna, eta Miguel Gallastegi eta hirugarna eta guztiekin. Atzerak ari zara, eta esan duzu, lengua ere hartu behar dela aintzat, hor nonbait irakurri, katedra saioan hemeroteka tartea zenuten eta horre ikusten da, ezta, baina irakurri dituzula Euskal Pelotarik buruzko kronikak, baina... 1940 onuntzako, hoja de lunes denak, Diario Vasco, La Voz de España, Correo Unida, Iriñan ere saltzen zen eta Gipuzkoan eta Nafarroan arratsaldetan saltzen zen egunkaria zen, hoik denak ostu ditut, 1940. Pena bada gaur egun bate jakine bali madu Real Atletiko Osasun nahi barre dalabez, sartzen zera interneten, ekipo bakoitzaren orrialdean sartzen zera, edo federazioaren orrialdean daztu nahi duzun datu guztia dauzkatzu. Pelotaren kasuan ez daukazu ez darra. Ez dago federazioa badago, baina ez dago historiarik, enpresak badaude, baina ez dago historiarik, edo gehien ez daukazu emaitza. Baina nahi nuen jakin, ze gora bera ziren partidu hartan, zenbat jende joan zen, zenbat ordaindu zuten sarrera, partidua nola joan zen, eta hortarako egunkari zarretan murgildu beharra daukazu. Atzerago jo gabe ere, zu pilota partida kontatzen hasi zinenetik eta orain arte zenbat aldatu den pilota, ezta? Zai labriten gaude, orain tabakoaren kearen markarik ez du ikusiko armaietan eta inguruan. Aldatu da dena eta telebistak aldatu du. Leheno frontoia txuria zen, berdea telebistak ekarri du. Pilotariak ere txuriz zijoa zen. Beltza edo gorria edo urdina, pilotaria txuriz joaten ziren. Orain urdina edo gorria daramate soinean. Publizidaderik ez zegoen, utxarteak daude 12. naton eta 18. naton. Orain ez dira profitatzen angelusa egiteko, utxarteak diot. Ez baina, egon diren aldaketa denak esango nuke, denak telebistak ekarri dituela. Eta onerako dut txarrerako? Enpresalentik oso aportazio gutxi egon da. Telebistak esan du, hau ezin da hemen, tanto bat eta besteren artean sake atera eta gero pasa egin dula eta beste bat, eta demora galduta ez, demora gantzerik ezin da egin da, ulergarria da. Telebista dauzka behar batzuk, enpresek ikusten ez zituztenak. Armaila aipatu dut bada, Armaila izeneko kirol aldizkaria euskaraz oso gomendagarria. Hartan, lehendabiziko zenbakian edo bigarrenean, ondu zuten erreportaje bat pilotari buruzkoa, eta hartan tesi nagusia zen, enpresek orain oso azkar erretzen dituztela pilotariak, pilotarien ibilbide profesionala asko laburtu dela, eta horrek pilotari asko kendu diola. Atxikimendu hori zalearen eta pilotariaren artean, eta beste gauza asko bat altzatoz. Pelotaz ari geranean eskuari gara egin bada ipatzen ez da. Esku pilotaz ari gara, bai. Baina ikusi dugu, pelota beste espezialitetan, erramintan nola joan den. Remontean, palan, zestan, tamalez, oso gaizki dago, eta plazan, lasoan eta berdin da. Joko luzean, gaizki dago. Eskuan, guazik ginen garaian, eta leheno gazteak aipatzerakoan da atzeiz gustatzen niri, esatea bai ezken lehen, baina ezken egiten ez gogoratu beharra dago. Lehen orain bezalaxe bi enpresa zauden, baina bi enpresen artean 100 pelotari zituzten. Gaur bi enpresa daude, baina enpresa bat dauzka 25 pelotari, bestea dauzka 23. Bien artean erdia daukate, 48. Leheno, pelotari asko ziren urtean 100 partidutik gora jokatzen zutenak. Baita 129 ere, Mikel Berasaluze bezala. Edo Xalba Bergara berak 100 gora askotan edo Martin Alostizak. 2018an bi pelotari bakarrak izan ziren 60 gora jokatu zutenak. Aimar Oleizola eta Jokin Altuna. 60 banda partido jokatu zituzten. Ze pasatzen da?
pelotari gutxi dauzkatzu, jaialdiak lehen askoz ere gehiago ematen ziren, Gipuzkoan adibidez guasek ginenean, astean 8 jaialdi ematen ziren. Bergaran 2 Eibarren, 2 Tolosan, Donostian, eta tokatzen zen tokian, astean 8. Gaur, aspaldian ez da eman festatakoak eman dira. Donostin dela, eta Zarautzen dela, eta Azkoitin edo azkena zen eman zena, zestoan eman zena. Eta horren enpresaria dauzkate pelotari gutxi. Zu fitxatzen zaitu eta pentsatzen dute 2 urtetan gora ingo duzula. Baina 2 urtetan bereik esperotakorik ez baduzu ematen, Kitxo, zuzua beste bat dator. Ez da izan ditzazketela 40 pelotari, ez azkenako baten dago 23 pelotariren zatokia eta beste baten dago 25 zat. Orduan, denak segitzen baldin badute inork ez du debutatzen. Eta bat debuta arazteko, lehen dagoen bat kendu behar duzu. Hor, sartu dira soka hortan da soka hortatik ez diraterako. Badakit ez zula erantzunen, baina galdetu behar behintzat. Aipatu zu, lehendabiziko finala kontatu zenuna, manomanistakoa, Retegiren eta Gartzi Arinoren artekoa izan zela. Azkena kontatu zenuena, Urrutiko Etxea eta... Irribarria, hori da. Zeintzu hobeak, betiko galdera dakit askotan egite dizutela. Garaikoak. Nik ezin dut esan Indurain, Pulidor baino, Anketil baino, Kopi baino, Mers baino hobea zenik. Garai, eske den aldatu da. Jokatzeko era aldatu egin da. Airez, Irujok eta Titinek eta jokatzen zuten bezala bestek ez zuten jokatzen. Leheno dana botera jokatzen zen. Gaur egun botera asko zazere gutxi jokatzen da. Orduan, esaten dizute, garaikoak. Nik idazle bat ere ezin dut konparatu oraingoa lehengoarekin eta aurrekoakin eta edo sukaldari bat. Sukaldariak begiratzen bat izarrekin dauzkagun da, ni hortan nahi zonendik ere klasikoa emeri eman, babarrunak eman, legatza saltzen edo pentzen eman eta txuleta megezu. Bestea ere gai, baina ni klasikoago nahi zortan. Pilotari bat? Danak. Angruz. Vale. Ateako gara horretatik, barekin egiten zeniela, baina nik galdetu behar nuen. Bai, zuk ondo egin dutzu galdetzea. Baina nik esango bat, Altuna bat, Irribarria bat, Aimarrola Izola bat, Irujo bat, Erretegi bat, Abel Barriola, denak, Bueno, nik Abel, oso tipo jatorra delako besteak beste. Bueno, kirolzalea bazara, baina festazalea ere, bai, eta festa asko kontatu dituzu Euskadi irratian. Berriki beste elkarrizketa batean esan zenuen, zu boierra zarela, zu gozatzen duzula, kontatuz eta ikusiz, nola pasatzen duten ongi besteek. Bai, frontoia bezala nik pelotariak ikusiz gozatzen dut, edo dantzariek ikusiz gozatzen den, ni oso dantzari txarra naiz, baina dantzan jartzen denean kalea eta kaleko edozin dantzatan, berriz balz batekin, jota batekin, harinari batekin, nik oso guztia ikusten ditut, eta festan berdin, nik jendea ikustea alaida ebilela, jendea ikustea pozi dagoela eta hori niretzako da, lujo bat, ezken nahikoa dut bakarrik egotea gozatzen egoteko. Eta festazalea bai, bueno, txikitatik hor Azpeitin txarangaren bat etortzen zenean, joatek ginen dena beratzetik, eta Tolosako inauterietara kolatzen ez nola joatek ginen, eta Iruñera bazar esan nik ez. Lehenengo aldiz 16 urterekin etorriko nintzen, eta gero turra egin nuen 3 urte kendu, 80, 11 eta 12 kendu, beti, eta 83az geroztik, San Ferminek, denak. 5 edo 6tik, 14 eta 15. Berriro ataka estuan jarri nahi zaitut, oroitaraziko dizut, Gipuzkoako txapen ediziorako ari garela, hor daudenak ikusle gipuzkoarrak direla, festarako Azpeitia, Donostia, la Iruña. Iruña, hori bai erantzungo dizu dela. Hortan dudaik ez. Uste nuen egin entzunula, baina. Ez. 8 egun Iruñan. Donostin badaukat ere nire momentikoa, eta Azpeitin ere, aurten ez naiz joan festatara, baina saiatzen naiz San Sebastianetan joaten, saiatzen naiz inauteri aste artea joaten. Hor, azkenerako kalendarioak ematen dizudokera, alako gunetan aruntza, alako gunetan aruntza. Festa bakoitza doka berea, Iruñan bezala. Egin daukat Diana, egin daukat Enziarroa, eta egin daukagu 11etakoa, eta gero daukat haiekin programa, eta gero dantzariekin, dana. Beste gauza bat, horren ezaguna ez dena, bidaiaria eta bidaia zalea ere bazarela, eta gainera bakarrik bidaiatzea gustatzen zaizula. Bai, bakarrik toki askotan ibili naiz. Baita Antartikan ere, Bi aldiz, 88an eta 17an.
lehenengo aldiz bakarrik joan nintzen, eta bigarrenean, beraiekan Txileko armadakoak lagun egin dituen. Lehenengoan turista prezioa pagatu nuen, bigarrenean txilenoaren prezioa pagatu nuen, da 10 aldiz gutxiago pagatu nuen. 10 aldiz gutxiago, erraz esaten da? Bai. Eta bigarrengorako lagun batekin joatok aukera neukan, eta Valentin, etzaiti abizena ateratzen berin da, bizitza guztia ziklismoan daramanari, Valentin esan Valentin etorren aldeketa, bai, eta Valentin etorri zen. Eta bestela, bai, Txilen... Kontatu diate, ez da itala den ala ez, semeari jarri altzen nion... Bai, Antartiko da, Matxin, Antartiko. Etzako da Antartika da munduko gozarik ederrena. Ea urte askotan nola segitzen duen beldur naiz, ze orain ari geranean guraldi aldaketa eta horiekin joan nintzen baten, antzegoen, marka bat glaziarretan, igual jartzen zuen, 1960, orduan glaziarra onuntzaino jagatzen da. 1960 marra, erduntzaino jagatzen zen da. 1982 goraino eta zutatzen, hau leheno dena izotza zen, elurra zen, eta ja berotzearekin dena desagertzen ari da, eta horregatik diotzut, ea hala segitzen duen munduko tokirik ederrenetako bat izaten. Erretiro hartu berri duzu, zenbat urteren, ondotik? 67 dauzkat. Gerretean 80 batean hasi nintzen, ia 38 urtetara izan dira gerretean egindakoak. Eta ez zaude geldirik egoteko, Twitterren ikusi dut, unibertsitatean hasi zarela? Bai, deitzen zaie esperientzia gelak, 55 urtetik orakoentzat, berez 3 urte dira, humanidades. Ikasten duzu historia universala, musikaren historia, teorikoa, psikologia, filosofia, eta lagun berriak egin, jende berria ezagutu, eta bazterrak ezagutu, ze gero astea 4 egun dira klaseetarako, eta gero bada beste egun bat, antolatzen direna, romanikoa edo gotikoa edo museak, edo bazkaria, edo bus partida. Tokatzen dena. Pilota bakarrik ez, lanbidea ere asko aldatu da, urte hauetan guztietan, eta okerrezpa naiz aldaketa horiekin oso kontent ez zaude. Ez, noski aldaketak onerak izaten dira beti, ez da, baina ez dakizu onerako zeinentzako diren, edo goian daudenentzat, edo behian daudenentzat, edo erdikoentzat. Seguro goian daudenentzat onak izan direla. Baina garai baten kazetari denek, harremana zuten bere inguruko guztiekin, kirolaren kasuan, Osasuna, Real Atletik edo Eibar edo Alabeseko edo nahi zen guztiekin entrenamentutan, bidegetan egiten zenun gaur, ez dakazu. Leheno denen telefonoa zen ditun, etxekoa mugikorrik ez zegoen, gaur ekipo guztietan, talde guztietan, badago prensardura duen bat, zerbait egiteko ari baimen askatu behar diozu, egingo diozu berak nahi duenean, ez zu nahi duzunean edo zu behar duzunean, eta gainera igual esatu ze, aste honetan, hau dago komunikabide guztientzat ez da beraz zuretzat bakarrik, eta alde hortatik asko aldatu da. Eta niretzat nik nirekin ikusi debitzat, ez? Niretzat oso importante izan da. Giza faktorea, ez? Bai. Pelotaren kasuan, pelotariekin egotea, enpresakoekin egotea, artekariekin egotea. Niri neuri tokatu zait, kirol kazetari lanetan, hemen Labriteko aldagela zahar haietan, pilotariekin batera egotea hor, aldageletan, dutxania. Bai, eta horrek plus bat dauka. Gertuko harreman horrek, azkenerako, bera hobeto ezagutzen duzu, bere gora bera gehiago dakizkitzu, bere etxekoak ezagutzen dituzu, eta gertutasun hori, berotasun hori galdu egin da. Eta klabe batzuk emate dizkizu. Pasaizu asko kontatuko dituzu, nik labur bat kontatuko dut, hemengo aldageletan, Inazio Randonea eta Mikel Goñi biok aldageletan dutxatzen eta takoak kentzen, eta ez da izeta, ni adierazpenak hartzeko zai. Eta Inaziok Mikeli, zure duaiak eukiko banitu Mikel, eta Mikelen arrapostua, nik zukaina entrenatuko banu, hor klabe batzuk emate dizkizu, ez da, bakoitzak zer duen buruan, eta... Sare sozialak oso importantea dira, baina garbi dago, kazetaritza bati mesede egin diote eta beste bati kalde. Egunkaria gutxiago saltzen dira, telebista gutxiago ikusten da, irratia gutxiago entzuten da, gazteek dioto 25 urtetik beherako askok erabiliko dituzte munduan ze pasatzen den jakiteko Twitterra, Instagrama, Facebooka, eta ez dituzte irratie, telebista eta horiek ikusi entzungo eta egunkariak erosi ere ez dituzte egingo, eta horren aldatu egin da, ikusi besterik ez, eta tamalez,
zenbat komunikabide ari diren izten, ez da? Berdin egunkariak, berdin irratiak, telebistak eta izten ari ez direnak, zenbat jende kanpora bidali duten. Mundu guztian, bai, estatu batuetan, Europan, nahi duzun tokian, Afrikan, toki guztietan prensarentzat garai berria datoz, ez dakit hobeak izango diren. Orain ematen du oso importantea dela notizia lehen bailen ematea, ez sakonduta eta patxadaz eta aztertuz eta konprobatuz ematea, ez lehen bailen bota. Gakoa abia da, ez sakontasuna. Niretzat bai. Ederki, Iñaki, plazer bat, urte hauetan guzietan zu entzutea eta gaur zurekin solasean aritzea. Eskerrik asko gonbidagatik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.